Hizkuntza antzerkiaren bidez lanean dagoen berrikuntza pedagogikoko proiektu bat da. Gure eskoletan, baita kurrikulumaren barruan ere, hizkuntza normalkuntza landu nahi duen ekintza berrikuntza didaktikoa da. Antzerki teknikak ikasiko ditugu, haien interesa, arreta eta motivazioa sustatzeko. Sozializazioa esperientzian oinarritzen da. Antzerkiaren bidez, bizipen horietara gerturatzea izango dute, emozioak eta sentimenduak antzeztuz. Abilezi sozialetan trebatuko ditugu, haien arteko harremana politagoa izateko. Euskaraz arituko gara, euskara balore baikorrekin lotu dezaten.